begiak itxi eta burua itzali zenuen Iztik zegoen beharra Gazte estanda guretzako egun garrantzitsua da, uste dugu indarra eman behar zaiona be bai, gazteek ikus dezaten azokan ere badaukatela bere eguna, bere lekua, eta horretan gabiltza. Eta animatu da jentzea. Bai, ez genekien eguraldia normalean ez dugu izaten oso lagun, baina gaur behintzat euririk ez du egiten. Orduan, bai, batzuk animatu dira eta pozik, bai. Izaltzen hori izan, adostu zena Bi urtetxo edo hasi egin antolatzen, lehiaketa bat Durangoko azokako berrikuntza eta gauza guztiekin, gazteentzako bideratuta. Hemen galderzka ibili gara, ez da postuetara joan da gauzak erosi, topagun ere bada, ez da Durangoko azoka? Bai, hori ere bada, gazteen realidadera egokitzea be bai, ez? Askok esaten dute bai, azokara etorri bai, baina gero zer erosi, ez? Igual ez dauka bai besteko dirurik, espada erosi, baina bai ikusi zer dagoen, eta orain gabonetarako ere gauzatxoak holan ikusi, eta gero euren artean topatzeko leku bat, bai, zergaitik ez. Hemen ikusi ditugu Euskal Herria osoko jendea. Bai, egia da, autobusak ere antolatu izan dira taupa ibili da horre autobusekin gora eta bera. Eta horrek aukera eman die, Euskal Herriko txoko ezberdinetatik gaur gerturatzeko aukera, ez? Orduan, bai. Mundua izitzean Hemen lehiaketan zelan doa kontua? Oso, nik uste probabilitateak irabazteko badaudela. Komplikatua, Bai, hori da, bai. Gaur gazte estandan, ez? Egun politia izaten da zuendako, baduzu ohitura etortzeko Durangora? Lehengurten ere etorri ginen, eta egia esan oso giro politia ari da egoten, eta lehengurten adibidez eurila entzun, eta hogein ez, hasi que hobeto aprobetxatzeko eta asko ze hobe. Euskal Aventurak antoladun lehiaketa da, eta nola, ustaian danak Euskal Aventuran egon gehan, horregatik parte hartu behar dugu. Gaur da gazte estanda eguna hemen, Durangon. Gaztendako lekoa proposa da Durangoko azoka? Bai, disfrutatzeko euskal kulturaz eta kontzertuk eta dena, iruditzen da zente erakargarri gaztentzat bai. Eta gainera, hori literaturaz gozatzeko eta horrela ere super ongi dago. Zuek kulturaz gozatzeko edo kulturaz irakurtzeko, entzuteko, ikusteko ohitura? Bai, musika batez ere euskaraz entzuten dugu eta ere irakurri nahiko euskaraz. Hemen hori bakarrik da, edo elkartu zarete, bazkalduko duzue, afalduko duzue, gerokoa. Claro, egun pasatorri gero Euskal Aventurako danok, ez geralako ikusten askotan eta gaur etorri gara eguna pasatzen elkarrekin. Gazteek ere badute zer aukeratu hemen Durangoko azoka? Bai, gauean gero kontzertua daude guretzat eta orain bai antolatu dute lehiaketa bat gazteentzat. Eta gero postuetan eta begiratuko duzu baita ere, ala... Bai, lehiaketa maitzen denean suposatzen dugu sartuko garela bertara ikusten, ea ze famatu dauden bertan artistak eta... Gazteak animatuko zen dituzkete Durangoko azokara etortzeko? Bai, noski. Ni urtero etortzen naiz eta pila gustatu zait hona etortzen.